hau diskurtso politiko bat dela, eta kontzeptu politiko bat dela oso garbi ikusten da, gaur egun oraindik erabiltzen dela, ohartzerakoan, ez da? Konturatzen bazarete, debate politikoan, eta, ez dakit, zazpiak bat, edo Kataluniaren independentziaz, edo aipatzen danian, eskuinetikan beti, edo eskuin uniformista, espainolista horretatikan, ia eunetik eunetan, horri erasotzeko erabiltzen den lehen hitza da ameskeria. Bai. Gaur egungo prentxan eta tertulitan aurkitu dezakeguna, ez da? Ameskeria da errealitatearen kontrakoa. Edo zuzenean ukaziotik, esaldi negatibotik, hau ez da erreala. Hori da. Hau ez da erreala, hau ameskeria da. Eta behar duzu errealitatera jeitsi edo errealitatea heldu edo. Orduan, horrek emango liguke, antonimia horrek emango liguke beste definiziorako bidea, ez da? Eta izango litzateke errealitatea da indarrez inposa daiteken nahia.